gara gai zerretarekin, lehenengo puntua. Latzak, 2008ko, apirilaren 23an eginiko bai, ustea lehenengo puntua, udalatzak, 2008ko, apirilaren 26an eginiko ohiko bilkurari dagokion aktaren irakurketa eta onespena bidezkoa bada. Hemen badago azken orduko aportazioen bat. Bai, Euskal Babasek esan ditu kontzilaren horri aldean, hirugarren nirean erantzi bat dela, blanko jartzen tokian inea. Bai, ekin bestela, norbaitek zerbait aipatzeko, inguruan, beraz, ez dago beste zer, onartu izaten ondo dugu. Onartu izaten ematen dugu. Bigarren puntua, ebazpenen berri ematea, alkatearenak, 511 zenbakitik 585 zenbakitik biak barne. Zinegotzi ordezkarienak, 926 zenbakitik 1014 zenbakiak biak barne, eta tokiko gobernu batzarrarenak. Norbaitek zerbait esateko, hauen inguruan. Beraz, hirugarren puntura pasako ginean. Hirugarren puntua, berri ematea Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Gobernuko auzitegiak emaniko epaia, Eusko Jaurlaritzak Pasaiako portuko agintarentzaren administrazio kontseiluko bokalak izendatzeko irailaren 14an emaniko 226/2010 dekretua impugnatzen duen 1648/10 administrazioarekiko auzi errekurtsoari buruzkoa. Igual idazkariak nahi badu zerbait esan zeren ingurukoa, Epaia da, Lezoko udalak, Eusko Jaurlaritzako 226/2010 dekretuaren aurkatutako kontzentioso bat, eta dekretu horretan izendatzen zian Pasaiako portuko agintaritzako kontseilu administrazioan, kontseiluko bokalak, eta bokalen artean zegoen errenderiku baritxeko kide bat, ordezkari bat. Eta Lezoko udalak impugnatzen hori esanez, errenderiaria ez, eta horrez Lezoko udaletxeko kide bat, ordezkari bat izendatzeko. Eta epaiak ez dio abazti ematen, eta literalki esaten dugu que debemos desestimar como desestimamos el presente recurso número 653/2010 interpuesto contra el decreto del Gobierno Vasco 236/2010 de 14 de septiembre por el que se designan los vocales del Consejo de Administración de la Autoridad de Pasajes sin imposición de costas. O sea, decía Arraceli que Martín. Aquí no ve que esta vez que pasa con un medio individual. Bueno, pues yo empezaba a caer de todo. Laugarren puntura. Laugarren puntua berri ematea kirol patronatuan ordezkariak aldatu direla jakinaraziz. Hor? Hemen aldatzen dira, igual bokalakzean titularrak Juan Diego Ramos Martínez eta Luis Garrido Corral, eta ordezkoak Unai Unzuain Elvira eta Jon Txaskortile, eta ordezkari berden izango dira titularrak Unai Unzuain Elvira eta Luis Garrido Corral, eta ordezkoak Jon Txaskortile eta Juan Diego Ramos Martínez. Ez dakit norbaitek honen inguruan zerbait aurreratzeko du, komentatzeko du, markatu. Nian bai aipatzea, aldaketa honen ondoren, gainarte presidentzia Manuel Carradasek zuela, eta hemendikan aurrera presidentzia aldatu egingo dela, dekretuz dikua presidentzia hori, eta horren gai euskaini pasako egingo dela patronatuko presidentzia hori. Ez besterik gabe, presidentzia. Pasatzen gara horrengo puntura. Kongarrena, proposamena, udalonetako 2011ko aurrekontuko kontu orokorra behin betikotasunez onartzea. 2011ko aurrekontu orokorraren
kulturokona aztertzen ekaineko udalbatzan, espedientzia horretzen aurrean eta alegaziorik ez da aurkeztu, kontu hartzaileak aldeko txostena eman du, eta beraz, kontu batzorde bereziak ere aldeko diktamena hartu, eta proposatzen dio udalbatzari, onartzea behin betiko kontu orokorra, 2011ko udalbatzaren kontuaren kontu orokorra, eta kontu orokorrak izango ditu ondorengo dokumentuak. Udalbatzaren aurrekontu arrunta, adinekoen egoitza aurrekontu arrunta, errenteria musikaleko aurrekontu arrunta, kirol patronatuaren aurrekontu arrunta, dirigentzako kontua, aurrekontuaren balore independentziaz eta laguntzekoak, rubriketa kontua, eta egoeraren balantze eta galerak irabazien kontua. Honen inguruan norbaitek zerbait aipatzeko dauka. Ez badak ez zara aipatzeko, bozketara aterako du proposamena, proposamena aldeko bozkak. Hau batez onartzea. Behinetan, ordu erdi batean, kaleak gaur. Eskerrak taldetik entzanak emozioa. Seigarren puntua proposamena, bozeramaileen batzordearen akordioa berresteko 2012ko bananetan arabarrako lanborradari horrezko goraipamena egiteko. Bai, eskerriak igual. Proposamena dator internetzeko batzordeak ematutako batzordetik, baina gaia ere erabaki da bozkamaile batzordean, eta guain ikartzen da berrestea. Eta esan da bezala, proposamena da bananetzako aurtengo omenaldi saria alabekako lanborradari ematea. Erretiako ezkerratik, horretik batzeko, alderdi popularetik, EAJ-PNV-tik, Euskal Sozialistatik, Bildutik. Ekinak ez du ezer esan, besterik gabe aipatzea 50 urte dira lanborrada sortu zanetik. Oso garrantzitsua da gauzo batekin bertako herritarrek martxan jarritako lanborrada batek zer nolako onespena izan duen errenderian bertan, eta gero baita ere nabarmentzekoa beren ibilbide hortan, eta ibilbide hori ari gara omentzen, nola lan egin duten emakumeek eta gizonek ere festetan berdintasun oso parte hartu ahal izateko. Orduan, ulertzen dugu omenaldien atzean ibilbide guzti hori eta ibilbide horren barruan emakume eta gizonen arteko berdintasunalde egindako lana bera ere omentzen dela. Orduan, zorionak beraiei, gozatu dezatela festetan, eta gero ere agian aipatzea badagoela erakusketa bat Xentelarren lanborradaren ingurukoa, eta joateko modukoa ere bat. Ados, beraz bozketara aterako du proposamena, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartu. Zazpigarren puntua, proposamena, 13/02 EU, Gaztaino Berriko plan bereziaren aldaketa behin betiko onartzea. Gaztaino Berriko plan berezi hau, eurarei mundu partzelaren zazeratzen duena da, Babeskuntzeleko etxebizitzak izango ditu ere egin eta baita gure jureak sortzea. Eta gaia aztertua izan da hasierako onespena emazitzaion ekainaren 8an, publiko erakusketa jabia gota, alegaziorik ez aurkeztu, uraren txostena ere badu, gero ugalteknikariek ere txostena egin dute, bai arkitektikoak eta bai legea eta azkenik hirigintzako batzordearen aldeko ditzamena ere badu, eta aldiz proposatzen da udalbatzak onartzea, ondorengo erabakia hartzea. Lehenengoa, onartzea behin betikotasunez Gaztaino Berria 0202 eureko iragulamenduko plan bereziaren lehenengo aldaketa, Errenteriako udalak sustatuko eta 2012ko maiatzean JBS enpresak idatzitako dokumentuaren arabera, bigarrena jakinaraztea akordio Gaztainoko auzo elkarteari, eta hirugarrena bidaltza gisarako horretik plan bereziaren alde bat Gipuzkoako foru aldundiari argi erregistroko depositoan gorde dezan, eta azkenik argitaratzea akordia osorik danaren araudiarekin batera Gipuzkoako lurralde historikoko aldizkari ofizialean eta era berean akordio hau probintzian gehien saltzen den egunkari batera argitara emango da.
Horren inguruko zerbait aipatzeko erreteria bozketatik, Alderdi Popularrak, EAJ-PNV, Euskal Sozialistak, Bildutik, beraz, bozketara aterako dugu, proposamenaren aldeko bozkak, hau bat ez onartu. Zortzigarren puntua proposamena, Errenteriako hiri antolamenduko plan orokorraren barne aldaketari hasierako onespena ematea. 26 area gerontologikoa eta LSZ/5 erabilera definiturik gabeko zona babestuaren zati bat. Dokumentu honek eventualmentuko plan orokorraren aldaketa honek hasierako onespena eskatzen duena horreko dokumentazio eta pauso guztiak eman dauzka. Herritarren parte hartze prozesua ere abian jarri zen, bere momentuan. Eta azkenik dokumentua aurkeztu zen bere onespenerako, udal teknikariak txosten egin dute, bai udal arkitektor eta baita lege aholkulariak ere. Azkenik egintza batzordeak aldeko diktamena eman du hau batez, eta proposatzen diona udal batzari ondoren erabakia hartzea. Lehenengo, hasierako onespen ematea LSZ eta /5 erabilera definiturik gabeko zona babestuaren zati baten inguruan hiri antolamenduko plan orokorraren 5. aldaketari 2012ko uztailekoa, elkarrekin eginiko ingurumen inpaktu ikerketa duena, zeinak aldi berean ingurumen iraunkortasunaren buruzko txostena baitu. Bigarrena, jendaurrean jartzea plan orokorra aldatzeko espedientea 45 egunez eta baita ingurumen inpaktuari buruz elkarrekin eginiko ebaluazioaren azterlana eta horretarako Gipuzkoako Aldientzari ofizialean eta lurralde historikoan gehien ezagutzen den egunkari batean lehiakiak eginiko dira, hain zuzen jendeak nahi izanen zero alegazioak egin ahal izateko. Hirugarrena, erabakioaren berri ematea Donostiako udalari, hain zuzen mugakidea izanik, honen berri izan dezan. Oro bat, erabakiaren berri emango zaie plan orokorraren aldaketa jartzen dituen eremuan jabeei. Laugarrena, eskatzea uraren euskal agentziari ur jabari publikoaren inguruko eragin posible eta interes orokorreko horrei buruzko txosten loteslea, beti ere 1/2006 legearen 7. artikularen K eta L puntuetan ezarritakoari jarraiki, ekainaren 23koa urte buruzkoa. Azkenik, etenda urtea lizentzia ematea ekipamendu komunitariko parzelan. Proposamenaren inguruan, zerbait aipatzeko erreteria bozketatik, Alderdi Popularrak, EAJ-PNV, Euskal Sozialistak, Bildutik. Beraz, bozketara aterako dugu, proposamenaren aldeko bozkak. Hau bat ez onartua. Behatzigarrena, proposamena. Ahalmen urriko pertsonen aparkatzeko kartela arautuko duen udal ordenantza onartzeko. Ordenantzaren zimurroa aztertu zen, dagozkion txostenak espedientean jasoa daude, bai Goizeneko ofiziale usuarioenak, bai Gizarte Zerbitzu Kontseileko zuzendariarena eta baita ere udal aholkulari juridikoarena. Gaia ikarrilatu da Gizarte Zerbitzuetako batzordean eta proposatzen zaio udal batzari ondorengo erabakia hartzea. Ezintasuna dituzten pertsonentzako aparkaleku txartela horitzen udal aholkulariari hasierako onespena ematea, eta informazio publikoko aldi bat irekitzean interesatuak entzutea reklamazioak iradokizunak aurkezitzatzen 24 eguneko epean. Inolako reklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu eztean, urrentuko da aurrerako behin-behineko akordioa behin-behineko izan duela. Zoren inguruan, zerbait aipatzeko erreteria bozketatik, Alderdi Popularretik, EAJ-PNV-tik, Euskal Sozialistak, Bildutik. Beraz, aterako dugu proposamenaren aldeko bozkak. Hau bat ez onartu. Hau baitu etxatzait urrengo barekin ja, Begoña aparte beste norbaitek itzeiko duela. 10. puntua, EAJ-PNV-ren mozioa, herriko hainbait arrobi eta mehategi estabilizatutako zabor-farduen biltegi kontrolatu gisa ez erabiltzeko aldarrikatzea.